ekingo diogu. Euskal Lurraldeak kanpora begira, mundua, globalizazioa, Europa eta estatuak aztergai. Ariketa honen helburua, gaurko helburua da. Proposatzen diren ideiei ekarpena luzatzea, lehentasunak identifikatzea eta horrekin lotutako galderak eragilei luzatzeko. Gaian edukian kokatzeko, bi islari badakagu, Igor Filibi, EHUko irakaslea eta gobernantza taldeko kidea, eta berak kokatuko gaitu edukian. Vale, egunon. Bueno, a mí me toca hablar de la parte de gobernanza democrática en la parte de globalización y la conexión que tiene Europa y los Estados. Se trata solo de lanzar algunas ideas que han ido saliendo en todo el proceso previo de reflexión, simplemente para situar un poco el debate y que, bueno, que las mesas pues vayan desarrollando estas ideas, ¿no? Hay dos partes, la primera globalización, es decir, el marco más amplio, integración europea. Las ideas que habían ido saliendo son las siguientes. Por una parte, se ha detectado que existe una contradicción entre el modelo dominante de globalización y las democracias o comunidades democráticas. Es decir, aquí se ve que hay una cierta tensión, un cierto problema de ajuste. No se ve la globalización de una forma completamente negativa, sí se le ven oportunidades y algunos aspectos muy, muy, muy positivos, pero sí plantea un reto en clave democrática. Esto es todo un tema que ha salido. Por otro lado, y un poco relacionado con esto, las tendencias globales sí se ve que se reflejan en lo local, es decir, se ve que hay pautas, tendencias generales a nivel internacional, pero además, o al mismo tiempo, lo global impulsa la especificidad, las características propias locales. Es decir, hay procesos de cierta estandarización internacional que se ve como una cierta amenaza, pero a su vez esto provoca reacciones locales que intentan, bueno, pues rescatar, poner en valor y afianzar pues lo que tienen de característico, de propio, de distinto. Otra idea importante que ha salido en relación con bueno, Baskonia, Euskal Herria, es que disponemos de vínculos comunitarios fuertes que nos permiten, en general, integrar más o menos bien lo externo, pero sí se ha detectado que no todo es positivo y que hay un cierto peligro o problema con la aculturación, ¿no? Es decir, a la vez que sí que se ven reacciones que ponen en valor lo propio, pero también hay aspectos que se ven como problemáticos, como de cierta capacidad de diluirse. Bueno, esto es otro de los temas que se han discutido y según qué personas ponen el acento más en los problemas, en las oportunidades, esto es parte del debate. Otro de los temas que ha salido es el de los dilemas de la globalización, ¿no? Territorio inteligente, sociedad de la información y crecimiento, frente a territorio empoderado, sociedad del conocimiento y desarrollo humano. Estas son ideas que también han salido, a veces como contrapuestas, ¿no? Es decir, se supone que todos son tendencias que se ven a la vez y, bueno, cada uno ha puesto el énfasis más en unas en otras, pero eso lo ponemos en clave de tensión para discutir sobre ello. Otro tema que han puesto de manifiesto prácticamente todos los expertos consultados en el Libro Verde es que el escenario geopolítico es muy dinámico, cambiante e inseguro. Es decir, hemos pasado de una época de grandes certezas geopolíticas, cuando el mundo estaba claramente estructurado en la Guerra Fría, etcétera, es decir, para bien y para mal, había las reglas del juego y era un escenario predecible. Sin embargo, desde el fin de la Guerra Fría, esto ha cambiado completamente, para bien y para mal, y con oportunidades y con amenazas. El escenario geopolítico es muy cambiante, muy dinámico y a la vez eso lo convierte en muy inseguro, es decir, difícilmente predecible. Y en este marco sí se ha detectado una amenaza concreta, y es que a la vez que el mundo es más grande, desaparecen los bloques y es cambiante, es decir, los centros de poder se van moviendo en general hacia Asia-Pacífico, Baskonia, Euskal Herria, corre el peligro de quedarse en una posición cada vez más marginal y periférica. Esto sí se ha detectado por parte de muchas personas. Desde un punto de vista, sigo concreto, de Euskal Herria, ha salido la idea de que la gobernanza vasca no está adaptada del todo a la globalización. Se percibe que hay una cierta erosión de la capacidad de decisión de la ciudadanía y de nuestras instituciones,
aunque los matices son muy variados, como os podéis imaginar, y las respuestas aún más variadas, pero sí se ha detectado de que, bueno, común con muchos pueblos, estados, etcétera, la globalización te obliga a cambiar, a adaptarte, y hay una cierta preocupación de hasta qué punto nuestras herramientas, instituciones, políticas, etcétera, están o no adaptadas bien a este contexto. Y por otra parte, finalmente, por este asunto de la globalización, hay dos ideas relacionadas. Por una parte, los estados no han desaparecido, es decir, entre los expertos fue una especie como de eslogan de hace unos 20 años de que los estados, bueno, iban a tener un papel cada vez más marginal, etcétera. Y sin embargo vemos que la estatalidad sigue siendo muy relevante en el mundo, pero a la vez que esto es cierto, es verdad que hay marcos globales, marcos europeos, etcétera, que hacen pequeños a todos los estados, con muy pocas excepciones, quitando India, China, Estados Unidos, es decir, casi todos los estados en general, la inmensa mayoría, se vuelven muy pequeños para muchos grandes asuntos, y esto obliga a articular otras escalas institucionales, políticas, de acción política y colectiva, donde hay que situarse. Y esto es un asunto muy importante, porque diferentes personas han lanzado la necesidad de que estos espacios están para quedarse, en el caso nuestro sería el obvio, la Unión Europea, y esto obliga a repensar dos cuestiones relacionadas. La propia Unión Europea, hay que repensarla en una clave que, para convertirlo en algo que sea realmente efectivo y democrático, es una escala nueva que estamos creando, y a su vez, lógicamente, nuestro papel dentro de esta escala. Esos son los dos grandes temas que han situado un poco la mayor parte de las reflexiones al respecto. Y el segundo tema de mi parte tiene que ver con Europa y los Estados, las relaciones de los territorios vascos con instancias más amplias. He dicho algunos de los asuntos, pero otros tienen que ver con la participación limitada de los territorios vascos en el marco europeo. Es decir, hay muchas personas que han reflexionado al respecto de qué maneras, a través de qué vías, la voz de los vascos y la capacidad de acción política de los vascos en el marco europeo puede articularse de una forma adecuada. Mucha gente lo ha vinculado con este cierto reordenamiento a nivel europeo con una crisis del ordenamiento territorial en el Estado español, con la cuestión de la plurinacionalidad, recentralización, es decir, se identifican a la vez de una forma contradictoria posiciones políticas, sociales, que van favoreciendo la idea de lo plurinacional, pero a la vez se ve que en otros sectores, otras ideologías, avanza de una forma contradictoria una cierta idea del nacionalismo español, de la recentralización, etcétera. Entonces, esto es parte de este jaleo que tenemos. Y en la parte de Francia se identifica, por una parte, una cierta legitimidad democrática de comunidades naturales, a la vez que se identifican unas tendencias también recentralizadoras que intentan desdibujar estas comunidades históricas en estructuras más amplias. Es decir, aquí sería la paradoja entre, por una parte, una redefinición territorial de Francia, creando espacialidades más amplias, esas regiones no cada vez más amplias, pero a la vez, de forma contradictoria, se dota de institucionalización propia a Iparralde. Entonces, claro, todo esto es parte de este magma, ¿no? En el que, como decimos, no hay soluciones, no hay recetas, sino que, bueno, hay tensiones identificadas, cuestiones que son aparentemente contradictorias, pero que tenemos que pensar. Y yo creo que con esto puede estar bien por mi parte. Ha habido muchas reflexiones en clave de oportunidades, es decir, mucha gente reconociendo que había amenazas importantes, etcétera, pero sí que diversos actores han puesto manifiesto las oportunidades, ¿no? Es decir, las oportunidades de que la Unión Europea se esté redefiniendo de alguna manera, las oportunidades de que el mapa político español también se está agitando, con peligros, pero también ahí surgen oportunidades. Y también en este clima un poco de movimiento se ha identificado la oportunidad para debatir sobre el estatus político y la soberanía en base a un marco democrático y a la foralidad histórica, ¿no? Es decir, sin ninguna garantía de éxito, pero sí parece que es un clima con más peligros que antes, pero también con más oportunidades para un diálogo pues más abierto y que pueda ser más constructivo. Y esto es por mi parte. Eskerrik asko. Dinamika antzerakoa izango da. Ekarpenak, lehentasunak identifikatzea eta eragile luzatuko diegun galderak planteatzea. Eta aurrekoan bezala, edukian berriz kokatzeko pintxo hauen ostean
edukian berriz kokatzeko, Mario Zubiagak eta Zelai Nikolasek emango dute puntua. Zelai Nikolas, Eusko Jaurlaritzako legelaria, eta Mario Zubiaga, dagoeneko ia aurkeztuta. Eurek hitz egingo digute kohesioaz eta demokratizazioaz. Besterik gabe hau izango litzateke izenburua. Barnera begira, kanpora begira aritu gara orain arte, kanpora begira esaten dugunean da azken finean Euskal Lurraldeak nola kokatzen diren munduan, globalizazio prozesuetan, Europan eta estatuetan, momentu honetan dauden gure lurraldea dauden estatuetan nola kokatzen diren eta zen nolako aukerak zabaltzen dizkigu eta zen nolako mehatxuak zabaltzen dizkigu horren inguruan. Noain barnera gatoz eta barnera esaten dugunean ari gara alde batetik demokratizazioaz, ze funtzionamendu, gobernantza demokratiko hori nola ulertu beharko genuke hemendik aurrera, eta horren inguruan sortzen zaizkigun aukerak, eta sortzen zaizkigun mehatxuak, eta gero, bigarren atalean, Zelaik azalduko dugu, kohesioaren gaia. Lurraldeen arteko, Euskal Lurraldeen arteko kohesioa eta trinkotze prozesuak zertan daude momentu honetan. Demokratizazioa esaten dugunean, gure mailan atera den gai bat kontutan hartuz, resilientzia etzaigu gehiagik gustatu, eta iraunkorra garela, eta iraun egin dugula, nolabait, laburbildu dugu pixka resilientzia kontzeptu zabal, eta agian arroz hori beste modu batera esan da, ezta? Irauteko gaitasun hori, eta irauteko gaitasun hori ez da bakarrik gizartean dauden balioen irauteko gaitasuna, baizik eta erakundeen irauteko gaitasuna. Egoera historiko larrienetan ere modu batera edo bestera erakunde haziak besterik ez bada, eta ez agian lurralde guztietan, baina haziak modu batera edo bestera mantendu dira, iraun dute, eta hori ere ezaugarri bat izango litzateke atal honi dagokionean. Gobernantza eredu konplexua dugu eta urte askotan talkan egon dira gobernantza eredu hortan, gobernantza guztietan biltzen diren eragileak, publikoak, pribatuak eta herritarrak. Talkan eta elkarlanean, azken finean hori ere bada neurri batean Igor Filibik lehen aipatzen zuen tensioaren ideia hori, ezta? Alde batetik talka, bai, eta bestetik ere elkarlana topatu dela zenbait kasutan. Badago arrisku bat agertu zaiguna liburu berdean eta da merkatu logikaren eta privatizazio prozesuen areagotzea globalizazioarekin batera ze punturaino arriskua suposatu dezaken demokratizaziorako edo euskal lurraldeen demokratizaziorako. Horrekin batera noski orain irautza teknologiko honek teknokraziak ere eta teknokrazia horren kontrol demokratiko ezak ere sortu ditzazken arazoak. Globalizazioarekin, aurreko gaiarekin lotuta, baina hortik haratago ere, gai desberdinetaz herritarrok erabakitzeko almena, dugun almena, orain arte izagun dugun almena, igatzen ari dela sumatu dugu, erosionatzen ari dela sumatu dugu. Horrek esan nahi du azken finean, publikotasunaren eremua babesteko zailtasunak topatzen ari direla, eta erakundeek ere askotan zailtasunak dituztela publikotasunaren eremu hori zaintzeko igatze prozesu horren ondorioz. Diagnostiko hortan ikusten duzue, gehien bat alde ezkorrak edo azpimarratu ditugula, baina bestetik ere aukerak gai honetan ere topatu dira eta azaldu dira liburu berdean. Lehenengo aukera da hauxe, gaurko eguna eta aurreko mintegiak, eta Eusko Ikaskuntzako prozesuak erakusten duen aukera. Hain zuzen ere, hausnarketa eta lurralde ekimen estrategiko partekatuak abian daudela. Hau, hausnarketa eremu bada, eta ekimen partekatuak zabaltzen ari dira, eta hori aukera bezala ikusten da. Honekin lotuta, kultura politiko organizatibo baten beharra ere sumatzen dugu zenbait egituretan, eta horrek zerikusi zuzenekoa dauka gobernantza demokratikoarekin. Egia da, eragile politikoak direla, baina enpresetan somatzen ari da ere, enpresa antolaketak, enpresetan erabakiak hartzeko moduak horiek ere aldatzen ari direla, eta erakundeetan zer esanik ez. Badaude nolabait dinamika parte hartzaileagoak lehen existitzen ez zirenak, eta horiek demokratizazioarekin lotuta ere badaude. Giza garapen ereduaren inguruko eztabaida irekia dago, eta eztabaida hori nahiko modu publikoan gertatzen ari da. Egia da, sakondu beharra ere badagola, nolabait hausnarketa eta proposamen arlo horretan, ze bestela giza garapen eredu horren norabidea
gutxi batzuek definituko dute. Eta demokratizazioak eskatzen du gizagarapenaren ereduaren norabidea denon artean modu partekatuan definitzea. Eta hauxe izango litzateke azkeneko puntuak jasotzen duena aukera bezala. Gobernantza partekatu eta horizontal horretarako aukerak badaudela, eta hor, elkartuko liratekela alde batetik klasikoak diren arlo publikoa eta pribatua, baina baita ere bestetik arlo herritar bezala definitzen duguna, eta hor, gizarte ekonomia, ekonomia soziala, kooperatibak eta bestelako agente batzuk eskema pribatu publiko hortik ere ateratzen direnak. Eta partenariado edo partekatze eskema horiek ere ugaltzen ari direla. Horiek izango liateke demokratizazioan inguruko aukerak. Eta beste erronka bat daukaguna, eta liburu berdean aztertu duguna da, nola lortu euskal lurraldeen artean kohesioa sendotzea. Ze tresnak ditugu, nola gauden, eta ze tresnak behar ditugun. Ez? Hor, niri asko gustatzen zaizkit irudiak erabiltzea, ze grafikoago egiten da. Ez? Eta guk hor badaukagu gure mapa, Euskal Herriko mapa, zazpi herrialdeetako mapa hori, ez? Eta gogo eta prozesu honen bitartez gainera lurraldetasunaren kontzeptu berriak ere lantzen ari garenez, euskal komunitatea, ez? Diaspora ere parte hartzen duena, ez? Eta nola lortu azken finean herritar horiek guztien artean harremanak sendotzea. Eta ze tresnak behar ditugun horretarako, ez? Bueno, aukera bezala ikusi izan da mendeak pasatu ala eta heldu garela mendea asko igarota, eta oraindik ere, naiz eta instituzionalizazio eredu oso indartsuak ez izan, harremanekin. Harremanak ditugu eremu kulturalean, daukagu harremana kirolean, daukagu hezkuntzan, daukagu hainbat harremanekin heldu gara, ez? Eta ikusten da lurraldeen artean ere harreman batzuk ere badaudela. Ez direla asko, baina lurraldeen arteko hitzarmenak eta badaudela Nafarroa eta EAE eta orain ere mankomunitatearekin batera eta badaude. Ezin dezakegu esan oso sakonak direnik edo eta uleziak ere badituztela, baina existitu existitzen dira, ez? Eta diagnostikoaren beste puntu bat zan erakunde komun ahulak ditugula. Eta euskal lurraldeen mapa adierazteko baliabideak ere urriak ditugula. Baina horren aurrean, 21. mendean, bueno, badira aukera batzuk, ez? Eta ikusi eginda, lurralde guztiak erakundetuta daudela, 20. mendearen hasieran, Eusko Ikaskuntzak egin zuenean bere lehenengo gogoeta hau, erakundeak lau foru aldundi ziren, gaur egun, esan dezakegu, arlo horretan hiru eremu eta harremanak izateko aukerak badaudela, egituratuta daudela, eta gainera, Europak ere zabaltze izkigula, mugaz gaindiko egiturak egiteko, eskualdeak eta elkarlanerako tresnak ere egon badaude. Eta beste aukera bat bezala ikusten da, lurraldetasunaren berpentsatzeko aukera honetan, herritarrek ere izan dezakegun garrantzia. Orain arte, beti planteatu egiten delako lurraldetasunaren gogoeta bat goitik bera, aitortza badagoena eta gero ondoren lanean jar gaitezkena, ez? Baina ikusi egin dugu eta historian ere ikusten da herritarrok ere gure arteko harremanen bitartez, gure harremanak sendotzean, harreman ekonomikoak, harreman kulturalak, hezkuntzakoak, harreman pertsonalak ze garrantzitsuak izan diren lurraldetasun hori beti gora eraikitzeko, ez? Eta hori ere aukera bezala ikusten da. Eta beste aukera bat da, bueno, badirudi erakundetze prozesu honetan, kristalizazio fase desberdinak edo kristalizazio fase berri batzuen atarien egon gaitezkela, besteak beste Gasteizko Legebiltzarrean autogobernu batzordean egiten den eztabaidan, eta kristalizazio fase horietan eskuduntza kontzeptua ere eskumena gai honetan hartzea aukera dagoela, eta zeharlerro bat bezala ere aintzat hartzea. Eta azkenengo gogoeta bezala. Lurraldetasunen inguruan ditugun ahuleziak eta ditugun aukerak, orain arte aurrera muga horiek beti edo askotan leporatzen diegu kanpoko eragileei, ez? Eta baina beste galdera bat dago. Zeintzuk daude gure esku?
zeintzuk dira guk gure kabuz bultzatu eta sustatu alditugunak? Besterik ez, aurrera ba. Xabier Alkortari hitza eman aurretik, eskerrak ematea nahi nizkizuke Eusko Ikaskuntzaren izenean, mila-mila esker gurekin gaur izateagatik, bihotzez gainera, espero dugu gustura egon izana, eta batez ere prozesu honetan gurekin jarraitzeko grina piztea, ez da? Eta zuena bihurtu izana prozesu guzti hau. Eta berezik eskerrak ematenen ituzkebe, lantaldekoei. Mila-mila esker Mario, mila esker Zelai, Amalur, Argitxu, Ekain, Ander, Jon, ea bat omatazten dudan eta gehiago konpromisoan sartzen naizen. Mila-mila esker guztioi, mila-mila esker bihotzez, asko ikasten ari gara prozesu honetan. Mila esker ere dinamika eramaten lagundu eta bueno, gogor aritu zaretenok, Emun eta Taseba ez, Indar Gazte eta Berriak, asko eskertzen da, mila-mila esker. Eta bakarrik esan, bihotzez eskertzen dugula zuen parte hartzea, ez da erraxia larun bata batean alako hausnarketa sakon batean aritzea, baina denon artean egin beharreko ibilbide bat ere bada. Beraz, gure aldetik gonbidatzea, bide hau gurekin egiten jarraitzea, eta babestea. Eta benetan sentitzen baldin baduzue gaur egindakoa, aurretik egindakoa, eta etorriko zaiguna garrantzitsua baldin bada, animatu zaitezte Eusko Ikaskuntzako bazkide egitera. Eusko Ikaskuntzak babesa behar duen erakunde bada, 100 urte betetzen ditu aurten, beste 100 jarraitzeko asmoarekin, eta behar ditu indarrak berritzea, gaztetzea, ikusten da gaztetzen ari garela, baina gasolina ere behar du, beraz animatzen zaituztet bazkide egitera. Eta besterik gabe, urrengo pasuei begira, lehen aipatu dugu, ez da, herritarren mailaren helburua zein zen, gizarte foroa ditu aurretik, eta 18. kongresua. Kongresua gune oso-oso garrantzitsua da, ez bakarrik Eusko Ikaskuntzaren zat, guk pentsatzen dugu Euskal Gizartearen zat ere oso gune garrantzitsua izango dela, Euskal Gizartea eta lurraldeen erakust lehioa undi bat, iztugarri bat izango da, etorkizunera begira jartzen gaitun kongresu bat izango da, eta hortaz hitz egiteko, hemen dakagu Xabier Alkorta, 18. kongresuko presidentea, lehendakaria, eta berak inor baino beto azalduko du zein den kongresuko izaera, markatzen dugun erronka kongresu horri begira, eta noski gonbidatuta. Xabier. Bueno, ordu iterritan ez nator guain hemen txapa bat botatzea. Lehen aipatu ditu, nik izenak ez ditutain kogoan Beatriz editu modua, baina eskerra guztioi. Gaur lehen gualdiz etorri zeharaten hoi, bereziki. Lehen, gure lehendakariak Iñaki Dorronsorok iriki eran, azaldu du bizka bat nundi gatozen, ze hausnarketa egin zen orain dela bi urte eterdi, nola handik bosteremu lantzeko, bosteremuetatik bostegitasmoien inguruan azkenean aukera batzuk egin behar izan ditugu, eta amargai aukeratu ditugu, ezin dugu da nahi jo, eta prozesu baten sartu ginen. Kongresua, orain dela bi urte terdi hasi ginela, ez genduen kongresua helburu. Pentsatu genduen helburua zera Eusko Ikaskuntzaren ezaugarri berriak gauzatzea. Eta ezaugarri berri horien inguruan, gaur hemen ikusten ari geran, gai baten inguruan dinamika hau indartzea. Prozesu hori abian jarri genduen, orain dela bi urte terdi, eta prozesua, egiten ari geran neurrian, gero eta konplexuago da, gero eta zabalago. Eta momentu honetan ez dakigu oso ondo kongresura zerrekin iritsiko geran, zatikan ez dugu itxi nahi prozesua. Orduan, azkenean egitasmo bakoitzak, talde bakoitzak, bere dinamika dauka. Garbi daukagu aukerak zeikusia daukatela, orain daukagun gizartea Euskal Herria dituen erronka eta gai nagusiaren inguruan.
Bueno, prozesua irikita dago, eta kongresua eta haratago gai horrekin jarraituko ditugu. Beste lehen da, beste lehentasun batzuk azalduko dira, gaur haiek hau prozesu dinamiko baten gaude. Zerbet ikusi baldin badegu eta ikasi baldin badegu bi urte terdi hauetan, zera izan da, beharrezkoa dela maila Euskal Herrian ez dago besterik. Euskaltzaindia daukagu, entitateko bezala euskararen inguruan, baina gaurko egoera honetan, entitate bakarra eta ardura hori da, azkenean eskaintzea, hemen gaur hemen azaldu dugun, pixkate, mai hauek, dinamika hauek patabestiari entzun, gaur egiten ari geran bezala, gero eta gehiago entzun, gero eta konplexuago dela gaia de bai danak ikasten ari gera prozesu honetan, eta azkenean, Beatrizek esan duen bezala, nun gaude momentu honetan. Orain arte, bi urte terdin jasotako arituen artean unibertsitate, eta hor, liburu berdearen inguruan daukagu, liburu berde hori, hemendikan 15 egunea, azalduko dugu, publikoki, baina bi liburu berdea dela, eta kongresuari begira, bi ariketa nagusi gendun, pixkat hau borobiltzeko. Bata gaur amaitu dugu hemen, zera zan herritar mailak, hau egitasmo bateri lotuta, aurretikan egin gendun beste bat, lehen golaun batean Iruñan, orain dela 21 egun, 3-4 aste Bilbon, eta euskararena Gasteizen, orain dela hilabete bat. Hori bukatu dugu, eta orain beste ariketa bat falta zaigu, hemendikan udara bitartean. Eta da, hemen azaldu dirian galdera nagusi, erronka nagusi, eta batez ere galdera nagusien inguruan, ia gai geran gizarte foroak eratu, gu bost egitasmo ben inguruan, eta hor dauden ekintzaile politiko, sozialak, pribatu, publikoak, ia gai diran gai galdera horiek hartu, eta aldan neurrian beren agendan sartzean. Ni pentsatzen eta azkenean, momentu honetan irudikatzen deguna da, gure kongresua, ezoiko kongresua, mende aurrenen kongresua, izango dela azkenean danentzako agenda bat. Gizarterako, baita ere entitateentzako, baiz publiko eta naiz pribatu, eta baita ere Eusko Ikaskuntzarako. Orduan, nola, prozesu hau metatzailea da, hemen aipatu den bezala, eta irekia dagoen, azkenean gu oso gutxi gera, Eusko Ikaskuntzak 2000 eta ipiko bazkide ditu, askoz gehiago behar ditugu, horretik ganik bai, konbidatzen zaituzte, azkenean kuota txikia da, zuekin kontatu nahi dugu, hemen gazteak ikusten ditugu, generoen ahotsa de bai, garbi dago gaur plurala dela hemen, orduan danak behar ditugu, behar dugu jende hau dinamika hau indartzeko. Eusko Ikaskuntza 15 lagun ditu bakarrik, bolontrez ari gera lanean, gizartearen indarra gure ganatzekoan, eta azkenean danen indarrak bat alkartzen ditugu neurrian, hori da Eusko Ikaskuntza, eta hori da Eusko Ikaskuntzaren erronka nagusia. Eta orduan, bukatzeko, eskerrak berriro guzti hori, batez ere, bora, mendiren bizatzailea jonseaten nahi, eta noski egitasmoaren ardura du nahi. Eta hemendikan aurrea, ja, mobilizatu nahi dugu, aldegun aurrian, debai komunikazio plana, debai landua daukagu, eta nahi deguna da, kongresura iritsi, aldegun eta konplizidade eta pertsona gehiagokin. Eta kongresua, eta honekin bukatzen dut, mende horrena, leheno Iñaki Dorronsorok aurretik aipatu du, lurraldetasuna, Euskal Herri osoko lurraldetasuna da gure oinarria, eta horretik anola, kongresu hau berezia den, hasieratik kontuan izan duen duen. Horregatik anez esguaz kongresu klasiko bat egitea. Hasiko gera Baionan, gure galdera nagusienakin, urriaren, bueno, memorizaren esbostean, joango gera Gasteizea urriaren uste temeretzian dela, euskararen etorkizunako estenioak irudikatzen, joango gera Iruñara, hogeita zeian, urriaren hogeita zeian, gero eta gertuago dago. Gero Bilbo, hor anistazuna, edabideak eta kultura jorratuko dugu. Laugarrena izango da Bilbon,
garapen sozioekonomikoa eta gizarte ongizatearen etorkizunari buruz. Hemen bukatuko dugu gaur horretik bai Donostian gaude, ba, hemen azaltzen den guztia lurraldetasun eta gobernantza demokratikoaren inguruan egiten ari geran lana azaltzen. Eta bukatuko dugu Oñatin, zeren Oñatin orain dela 100 urte jaio zen Eusko Ikaskuntza eta nun hobeto ba gure ibilbide hori bukatzeko. Orduan alde zuten neurrian gonbidatzen zaituztet ez bakarrik hemen gai honetan zaudetenak gai honetan parte hartzea, baizik eta alde zuten neurrian ibilbide guzti hau gurekin jorratzea. Zatikan hasieratik ikusi dugu hemen ez gaudela 5 egitasmoekin, egitasmoa bada. Eta kongresua naiz eta 5 saio izan bada, diskursua bada, herria bada eta etorkizuna bat izan beharko du, ez? Eta etorkizun hori danen artean egin behar dugu eta batez ere guk irudikatuko dugu, baina gazteak gauzatu beharko duzu. Horretik gazteak gomidatzen zaituzte bereziki gurekin partaide izatea. Mila esker eta hurrengo arte.